E, nola da taldiara, A ver, pentsa todo ondo gauzela, es. Eh, Aztien partio bat kopana, eta lehiago aurrera, eta ni pentsa ez dugu ekin, el lezino ez besor, ba, bastante deko guz, baina ni pentsa todo dauzenak, eh, ogei jokalari, danak ondo dauz, eta ni todo ondo el, eltzen diela. beti e, e, ikustu zue e, e, go, txarrena. E, ez esaten ja bost partio goizela e, galdu barik, baina, bueno, a ber, tot, e, zo, beti esatot berdin ez, ez eta ez azinu hona dauz ez. Horti bost partiotik, lau bentset, nipentzot partio honak egi aukerak eukio guzela galtzeko bebai, baina ez ez eta hor Posi nau, horregatik, eta pentsetot e, ba, isek, eta taldie, bestalde bezala, e, gabiz azkenengo partidutan ba, gu, gure dugune e, zela izan eki ez, eta pentsetot horregatik posi gauzela. E, ba, ondo, azkeni badakigu, ba, kopi estartzen da nien, e, partidu bat egon bidala, baina, bueno, ez, e, a ber, e, batzuk eh, txartu helduko die, azkenien oin dela bi, hurt, bi egun e, e, partidu eta batzutan ez da emoten denpori, e, ondo rekuperetako, baina horregatik e, ba, ose, entramento motza hauek, e, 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 jokatu abienak apurua gitxia e, jabe, ba, obetu heltzeko e, biserko eta, bueno, nik pentsa dut e, ondo e, e, elduko gaiela, eta eskuzaik excusa, ez dauela. Ba, bueno, hortxe justo, zentralak eh, e, eh, defentzan, ez, e, or, or, lesiño, danako, ordeko guz, ez, eh, Robert Correa, e, eh, Paulo Oliveira, eh, Pedro Vigas, ja, ondo atzo entrenagoen, gorbe, hobeto entrenau dau, pintzote, gongo da, elduko, elduko dala, Gero Esteban Burgos ez dago, zantzen gero ba, Jose ba, ez Ba, bueno, e, baina, nire pentsot joka izet badeko zuela, ez? E, azkenien, a, anaitze jok, alda, jokatu zentral bezala, Sergio Pe aldau jokatu zentral bezala, e, nire pentsot talde hon bat egingo gule. Ba bai, ze, oindala lau bost partidu, ba danok esaten genuen oso txarto dauela, ez da bela jokatzen ezer, baina hortik aurrera, ba oso lau bost partidu oso ondo irabazi dau, e, baina da talde bat, e, nesezi da da benien, sartu etxen da, kompete zinuen, eta, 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 eta irabazten, irabazten dago, azkenien badeko ez, horregaitik, Hona, eh, ni pentsatu torreko diela danok, eh, oin, azkenen gomo partuetan jokatzen da bizenak, eta seguro, seguro, zentraute da biela. Gu espadu urtetan zentraute, orduan bai, guel, bi iru osartuko eskuela, ez, eh, horra gaitik, hazi eh, okay. bita partidue topera, eh, ritmoa zipintxean, eta gero, bueno, haber, zema denpora aldugu neinolan. Ba, eurek, atzetik jokatzen badabe, presionate goixen e, atleti hasi izan bezala, ez, azkenengo partiduen. Gero ba, e, espulsiñoa, Raúl Garcianen ba, dan aldatu baina lehenengo ama, iru ama lo hola nixen ziren, ez, eurek e, e, urtetan baloia atzetik, eta atletixe, ba, e, e, euren, e, euren bile joen, ez, presionetan, eta hori, hori apur bat, ez. E, eta, bueno, eta guk holako gauzak egiten dugu, da honen kontra be bai, einen biogu. Bai, bai. Eta ni pentsatu bai hori ko momentu onien dauz eta gupe bai or, horre moduz eh gupe momentu onien gauz ez. Eta ni pentsot ez dala egongo dudaik eta ni pentsot e, aurrera jongo baiela, ez, ez gau eurei itxaoten aber da bien. Eta bueno, jakinje oso talde ona dekiela ta sa, eh, oso jokalari ona dekiela eta partio ba, on, on bari be aldabiela irabasi, ez? Eh, gola ba, eta golak sartu. Ba, da, gero esaten da be batzutan e, goleadore bat faltakela eta holako gauzak, ez? Ni dekiela eh, delanteru honena Eure dekiela ez, pentsetaut Benzema danetik egiten da bela ez e, golak sartu, jokatu, lagundu jokatzen, lagundu defensan. Azkenien beste batzuk egiten dabe, ba bueno, jokatu ondo, gol gol, gol mordobak sartu, baina eske honek egiten da Danetik, ez. Eta bentzemak selexio egoten bada, ja hor bilurra egon bisa. Ez Ez, ez, zu, guk ez dugu jokatzen nolan. eurek e, normalien itxaronetien dabe, atzien, eta gero kontatakien urteten dabe, eta bueno, eta eta, eta jokaitxe deke hori etxeko eurek. Guk ez, guri faltaku ez, e, igual hori e, bizkortasune e, urtetako atzetik. Gure fugula beste bada, eta Ibazten e, badugu, ero jurten baga irabazten beste modu batera jumbiga. No, pero durante toda la liga a veces te tocará eso, desventaja, otras veces nos tocará ventaja, es lo que hay y no, no nos vamos a poder, no, ni, ni queremos quejarnos por eso, ¿no? Entonces, el resultado que sea después del partido no creo que salga de nuestra boca el que hayamos tenido menos tiempo de preparación, sabemos lo que hay y punto. Bueno, es donde más lesiones tenemos, en atrás, en defensa, y hemos tenido alguna pues Robert Correa, pero Esteban Burgos que está sancionado, Pablo Oliveira que está lesionado, luego Kevin que ha estado pachucho dos días, pues ahí tenemos escasez, pero bueno, creo que tenemos jugadores como para sacar un, un equipo competitivo. en el mejor momento de la temporada? Sí, yo creo que sí, ¿no? Eh, todavía tampoco llevamos tanto tiempo, ¿no? Y, y los momentos importantes para ellos normalmente suelen ser a partir de, de febrero, que, que, que empiezan con las seminatorias de Champions y los partidos que no, hay, no puedes perder en Liga. Pero sí es verdad que ahora el último mes, los últimos cinco partidos, los, los han ganado y los han ganado siendo el, el Madrid competitivo. ¿no? Saben sacar la vena competitiva esa cuando lo necesitan. Hace un mes todos estábamos hablando que qué mal el Madrid, que, que, que no llegaba, les faltaba gol. Y, y, y no, no jugaban bien y ahora pues, nos han callado la boca. ¿no? Es el Madrid, tiene grandísimos jugadores, eh, tiene un buen equipo, un buen bloque y al final cuando compiten de verdad eh, es muy difícil ganarles. ¿Ves alguna debilidad con el equipo de Estirán? No, ahora mismo no. Ahora mismo creo que en defensas están también están encajando muy poco. Eh, centro de campo sensacional y luego pff, eh, arriba con, con solo el el delantero que tienen que yo creo que es el mejor delantero del, del mundo incluso no porque hace todo defiende ataca ayuda a jugar mete goles y, y está en está muy bien muy bien pues yo creo que tienen tiene un poco de, tienen todo todo bueno sí eso es lo más importante para nosotros para tratar de ganar los partidos el creer en lo que hacemos y que el madrid como juegan ellos y te pueden dar los sustos en los primeros 10 minutos, que no te asuste y que sigas creyendo lo que haces, ¿no? Porque si empezamos a dudar, si el delantero empieza a no querer ir a apretar o va a apretar y el defensa se queda en vez de acompañar, pues si creamos espacios entre líneas, ¿nos meten tres? No, nos meten ocho. ¿Se pueden sacar enseñanzas de las victorias del y a la vez? No. No jugamos como ellos. Ellos normalmente no solo contra el Madrid, sino juegan contra, en general juegan bastante más replegados que nosotros y luego salen a la contra con, con, con velocidad y, y son capaces de, de hacer daño en saliendo a la contra. A nosotros nos cuesta más eso, entonces nosotros partimos de, de defender bastante más arriba y de una presión en campo contrario y, y a partir del robo de balón. ¿no? En ese sentido no es ningún espejo para nosotros, ni el Cádiz ni el Alavés. Sí, lo normal contra estos equipos es eso: que tengas que meter gol, para puntuar, para ganar, para todo. Porque ellos de la nada te hacen. Y en ese sentido, ahora no es que te hagan de la nada, sino que están jugando bien, te pueden hacer con una gran jugada, y te pueden hacer gol en jugada normal o en, en estrategia. ¿no? Y en ese sentido, hay que estar muy atentos.